Haize pema, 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 haize pema kuadrilla, min hartu nahi ez duena, paretik kendu dadila. Kaixo ta arratsalde on Eskoriatza, Gipuzkoako mendebalde basatia, azken aldiko bertso duel Olatzenaren lekuko izango den herri txikia. Balaz bete-beterik dakargu pistola, ta errimaz bete-beterik mingaina, errukirik gabe jasoko du bakoitzak, botatzen dituen bertsoen ordaina. Ai Beñat, Mikel ta Leire, ze bi mutil ta neska, atzeko hauen kontura, egin behar dugu festa. Jakina da oso ospetsua garela, beste hauekiko badago aldea, lau errimekin gedalako azkarrenak, besteak ikaratzen ditun taldea. Baina badakigu trebetasun hau dela, bizitzaren zorteak emana guri, etxera egurtuta joango zerate, baina ez zazue malkorik isuri. Ai Maialen, ane jone, ane jone mirari, bertso onak entzuteko, segi gure gurpilari. Nesken taldea aztertuz ikus ditzaket, Ane Jone Mirari ta Joño Aizpa, kontuz Maialen zarragoa zera baina, bertsotan ni zu baino hobea naiz ba. Eta mutilak etzanda daude erdilo, ze asmo ekarri ote dute gaurko, saioa amaiera da iritsiko da, siestatik esnatzen zaretenetako. Ai Asier mendi salegi, salegi mendi Asier, ez dezu ezer eginik, bota arren hiru puzker. Urduritasuna eta poza sentitzen da, parean hainbeste jende ikusirik, hasi bedi gaurko bertso duelo krudela, ta ea nor ateratzen den bizirik. Haize pelma, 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 haize pelma kuadrilla, min hartu nahi ez duena, paretik kendu dadila. Haize pelma, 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 haize pelma kuadrilla, min hartu nahi ez duena, paretik kendu dadila. Nei asko gustatzen zait haitzea musika, eta hortako eukitzen dut askotan irrika. Ondo egongo nintzake oraintxe jarrita, baina belarria dut katarroz itxita. Hona etortzeko nik baneukan irrika, kantatu beharko dut lau oina jarrita. Saio hau zuentzako ez dago itxita, jarri nahiko nioke saioai musika. Gurasoei mila aldiz eskatu ondoren, azkenean, arraintxo bat ekarri zizueten bere ontzi eta guzti. Amak kargu hartu dizue gaur, joan deneko 15 egunean urik aldatu ez diozuelako. Aspaldidanik arrain txiki bat Asko nuen desiatzen, ta mila aldiz saiatu nintzen, arraintxo ni lortzen, arraina badut ta jada ama, hasi zait kargua hartzen, Pezedak duen urko lodea, ez zaio bat gustatzen. Hasi beharko denik arraia, odain hobeto bazaintzen, odain hobeto bazaintzen. Txiki txikitan arrain urdin bat edukitzen nun gogoan, ta lagun arten arraia soilik edukia dek ahoan. 15 egun on pasa ditut nere arrainan ondoan, baina urikan ez diot enion aldau arraintxoari lehengoan. Ez det atsegin ta sar dezagun segituan lapikoan. Larai, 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 segituan lapikoan.